Mundu txapelketa amaitu eta Asobal ligara bueltan Aginagalde anaiak Logroñon topatu dira. Gurutz, Naturhaus Larriojako atezaina eta Julen Atletico Madrileko pivotea aurrez aurre ligako bigarren zatiaren estreinako neurketan. Julen Aginagalde bukatu berria den mundialeko izarra izan da. Pozik da, baina oraindik eguneroko martxara zeharo ohitu gabe. Oraindik esan ez du asimilatzen, ez? Momentu oso polita, ez gaine finala izan zen bezala izan da gaina asko disfrutatu duen, ez? Partido guztian zehar eta esan oroitzapen polita, ez? Ez da egunero munduko txapeldun esaten eta hori beti bertan gelituko da. Gurutz Aginagaldek loreak besterik ez du anaiak munduko txapelketan egindako lanari buruz. Bikain, anaia mundialean eta leku guztitan azkeneko urtetan jokatzen ditu txapelketa guztitako pivoterik honen eman dute, leku batzetan ere jokalari honena bezala, azkeneko urtetan ligan ere jokalari honenen txapelketa eman diote, eta hori nivel oso honean dagoela esan nahi du, ez? Bikain dabil, tope-topera, eta horregatik ere pozik. Partida honek bientzat garrantzi handia zuen. Atletico Madrilekoek liga irabazteko aukerei eusteko, eta Naturhausekoen zatordea hirugarren postu hori eutsi eta Europan jokatzeko beta izateko. Bai, gu badakigu nolako taldea garen, badakigu lehenengo biak bai Barcelona eta bai Atletico Madrid hor goran daudenean ezin ditugu hartu, gu beste liga bat jokatzen dugu eta liga hortan burrukan gabiltza, ez? Hirugarren postu hori lortzen dugun, guretzat sineste izango litzateke, orain dela urte gutxi bigarren mailan hartu genuen taldea eta urte gutxien barruan hor hirugarren mailan eta Champions Liga jokatzen talde honekin izugarri izango litzateke, ez? Hori da gure helburua, gaurko partiduak helburu hori lortzeko aurrera pauso handia izango da eta bigarren buelta hontan mantentzen dugun nivel hau eta lortzen dugun azkenean. Esan liga ja esateko galdu dakau eta bain kopa, errege kopa eta Champions hor dakau, txapuan ez gaude ondo, baina taldean gaude, ez? Nola geratzen geran eta hor klasifikatu ezkeo, gurutzaketetan zeiten dugu. Etxekoek 31 eta 30 irabazi zuten azken minutu erdian Unai Arrieta Elgoibartarrak sartutako golari eskerrak. Anaiak bai, baina kantxan aurrez aurre egotea tokatzen denean profesionalak dira. Kanpotik ikusita ematen du, Julenek gola sartzeak Gurutzi min gutxiago egiten diola. Garaipena deranean bezala, ez? Alde batetik izugarrizko pena gola sartu delako, eta bestetik naia delako, posik, ez? Baina ja hainbeste partido elkarren aurka jokatuta ja ohituta gaude. Julenek ere pena apur bat hartzen du anaiari gola egiten dionean, baina profesionalak dira. Hori gauza guztien gainetik dago. Gero anaien arteko pikea beste kontu bat da. Humorez hartzen dute. Arraro, baina gogoak ere, Beste behin uste ez ditela gelditu, hor jarraitzen dugu burruka hortan gaur berak irabazi du, zorion du barra, gure duelo pertsonalia gaur irabazi du.